Burukoak bere hartan segitzen zuen, tente aulkiaren aurrean, baina liburua eta letra bordatuak ez ziren inondik ageri. Ohituko naiz pentsatu dut, gizonezkoak ohitzen dira, ni zergatik ez. Ama, ezin dut pisa komunean egin, pitilina gogorra dago eta ukitzen badut hautsi egingo zait agian. Keba panpos, begira, nik jaitziko dizut pitilina, mantxo. Ohituko naiz, sabeleko hile bigun horiek laino bat bezala jartzen zuten pitilinaren aurrean. Urrezko laino bat, kresal usain bat, ohituko naiz. Baina galtza jartzerakoan nola jarri pitilina, goraka ala beheraka. Txemak beti goraka jartzen zuen. Orduan pentsatu dut haragizko muturura ez zela batere erosoa. Gainera, odola ez, baina mukia dario agian astero. Jakina, gizonezkoek guk baino indar gehiago dute. Nahiago dut nire zuloa. Ama, ea nolakoa den zuk eskutatzen duzun pitilin hori, andereñoak esana. Baina zulo bat edukitzea arriskutsua da. Edozer gauza sar daiteke barrura, defentsari gabeko tunel honetan, ez esfinterrik, ez betazalik. Ama, neretxuk karameloak sartzen ditu bere zuloan, bere pitilinari gustatzen omen zaizkio, baina nireak ez ditu jaten, ez du ahorik. Ez lehiatilarik, ez aterik. Ama, zureari ez zaizkio karameloak gustatzen, baina niri bai, nola defenditu nire gorputza. Zakila berriz, nirekin bizi den piztia defendit bat burukoaren gainean lotan dagoen txitsarera. Poltsatik boligrafo bat hartu, eta muturrarekin ukitu egin dut. Ez zen mugitzen, edo agian apur bat, baina oso gutxi. Ama, txitsareek ez didaten askarik ematen, gainera arrantzarako erabiltzen dira.